gure mundu honetan ziztu bizian gertatzen dira aldaketa teknologikoak. Orain, tresna berriak erabili behar ditugu ingurune digitaletan komunikatzeko eta elkarlanean aritzeko, eduki digitalak sortzeko, informazioaren eta gailuen segurtasuna ziurtatzeko eta teknologiaren inguruko arazoak konpontzeko. Baliabide digitalak erabiltzen ikas dezazun, bost ikastaro antolatu ditu Nafarroako Unibertsitate Publikoak zeharkako gaitasun digitalen inguruan. Ikastaroetan erakutsiko dizute informazioaren eta komunikazioaren teknologiak nola erabili modu seguruan, irizpide kritikoarekin eta sormenaz baliatuz. Seguru informazio digital pila bat izaten duzula esku artean. Informazioaren bilaketa, ebaluazioa eta kudeak eta ikastaroan, informazio garrantzitsua zein den bereizten ikasiko duzu, eta nola bilatu, aukeratu eta antolatu, behar bezala kudeatzeko eta erabiltzeko. Aldiz, ingurune digitaletan nola komunikatu behar den jakin nahi baduzu, komunikazioa eta kolaborazioa ikastaroa da zuretzat aproposa. Edukiak partekatzeko eta taldean lan egiteko baliabide digitalak erabiltzen ikasiko duzu, eta zein fitxategi mota partekatu behar den, eta zein ez, noiz publikoki eta noiz modu pribatuan, nola jokatu behar den sarean eta nola kudeatu behar duzun zure identitate digitala. Multimedia edukiak sortu nahi badituzu, Dela Lan Akademikoetarako, Dela Profesionaletarako, eman izena eduki digitala sortzea ikastaroan. Gainera, sortzen duzun eduki digitalari egile eskubideak nola aplikatu eta lizentziak nola esleitu ikasiko duzu, eta plagioak nola saiestu eta plagioak antzemateko tresnak nola erabili ere bai. Bistan da informazioaren segurtasuna ezinbestekoa dela ingurune digitalean. Segurtasuna ikastaroan, zure identitate digitala zaintzeko zeregin behar duzun ikasiko duzu, eta nola babestu zure pribatutasuna eta nola bermatu informazioaren osotasuna, eskuragarritasuna eta konfidentzialtasuna. Eta arazo teknikoak nola identifikatzen eta konpontzen diren jakiteko, eman izena arazoen konponbidea izeneko ikastaroan. Han azalduko dizuten nola hartu behar dituzun erabakiak eta zein baliabide teknologiko diren onenak problema digital bakoitza konpontzeko. Gainera, online baliabideak non bilatu esanen dizute eta falta zaizkizun gaitasun digitalak eskuratuko dituzu hor. Ikasi nahiko zenuke gauza positiboak egiten zure etorkizuna eraikitzeko? Nafarroako Unibertsitate Publikoak lagunduko dizu. Bilatu informazioa unabarra.es webgunean.